Bai, ez, ni pentsa bai, ez, argi da, gu aske txikitatik ikasi da euskeraz, ikastolan ez iusko euskeraz, eta ointxe ba, gure artean behi euskeraz hitz egiten gau, ez? Argi da, gure hizkuntza dela eta noski merezi gola. Aitxa txaltakoa da, ama arrasaten jaixosa, baina, bueno, aman partez, ama bere familia burgosekoa da, ez? Ama behai txikitatik saiatzen zen euskaraz hitz egiten, bai euskaltegian bera punta izan eta asko saiatu ziren eta bueno, bai familiak bai pega uste ba hori euskaraz mintzatzea, ez? Bueno, ez dut pentsetan dala bultza, ez? Azkenean honek elige bitxentzu, ez? Jende asko hasten da futbolien jolasten eta gutxi heltzen die. Baina bueno, bultzatu, ez dakit, ume asko min moduen, ba, guztu jat beteani futbola eta beste goza da altzia, ez? Ba, ez galdera saia, ez? Galdera saia, ez dakit, ba, argi dago, esaldi oso ezagun bada, ba, dakigunok hitz egitea. Eta hori netako fundamentala da, eta bueno, jendia ba, txikitatik oitzia, ez? Baina dakigunok hitz egitea hori oso garrantzitsua. Ez dakit, ez dauket holan idolo edo ikono bat, ez? Azkenien, ez dakit, nortan reflejauko nintzen, baina, bueno, ba, jende asko dauke guztia jatena, futboletik kanpo, eta bueno, ba, danetatik ba, zerbait beti ikastu zu, ez? Baina futbolien ez dauket holan pertsona bat.